Naiz irratian, bigarren kafea. Aurrera dijo astea eta ostirala hemen dugu jada. Goiuri, Mai, egunon. Egunon, ekipo. Egunon, bai. Zerbait berezia gaurko sarrerarekin hasteko? Bai, eske gaur ostirala da. Ta konturatu zarete zenbat politikari jaio diren gaurko egunez? Hillary Clinton, Mohamed Reza Pahlavi, Evo Morales, François Mitterrand, Baltasar Garzón, politikari pilloa. Zer egiten guretako politikaria, ez gitzak bizitzen berbindian, soz betek eusten nire bizia bena irrintik baina hiko jateria. Zer egiten guretako politikaria, ez gitzak bizitzen berbindian, soz betek eusten nire bizia bena irrintik bai. Pobria beti abo baztertzen, hoien aperria zuntza putitzen. Ni hemen ebien deskubritu nahien, gure gidoiaren ez usteko giro bat utez etorren. Giroa hemen da oinigo. Bihar ez du lanera etorri nahi. Orduan guretzat gaur ostirala da. Nik ez dute zer ulertzen, baina entzule, ez zaitezte flipatu, ze gaur osteguna da, euria egiten du, egun makal xamarra, Eske politikariak eta politikarik ez dute lan asko egiten. Beraien zako beti ostirala da bat. Horregatik... Aizue, Goiuri eta Mai, zuen politikari zerrenda horretan ez duzu aipatu Laura Mintegi. Egia, 1955 jaio zen Lizarran Laura Mintegi lakarra. Bueno, nik Laura idazlen zerrendan izan dut beti. Horregatik ez dut aipatu. Historian lizentziaduna eta psikologian doktoratua da eta literatur sari batzuk bereganatu ditu. Horien artean Azkue novela saria, Donostia Hiria saria eta Jon Miranda saria. Eta 2022an Urrezko Luma ibilbide literarioa saritzeko. Beste hainbat saritan emaikidea izan da, ala nola, Maria Maeztu narratiba sarian, Joseba Jakabekan, Ricardo Arregi kazetaritza sarian, Antona Badia sarian eta Rene Kasin giza eskubiden sarian. Laura idazlea, beno, onartuko du olagarroa. Niri idazleen zerrendan gaurko egunean beste izen bat agertzen da. Kirikino, Ebaristo Bustintza Lasuen. Kirikino ez izen ez ezagunagoan 1800 eta 76an jaio zen Mainarian ipuinak eta artikuluak idatzi zituen bere inguruko euskalkian, alegian mendebaldeko euskaran. Lanik ez ezagunetarikoa abarrak eta ipuin laburren bilduma. Kirikino, beno, onartuko du olagarroa. Garro olagarroa, kantauri itxasoan, garro olagarroa, non sartu bote da. Garro olagarroa, kantauri itxasoan, kamuflatu eginda, azkarra olagarroa. A ber, Mai, ze pintatzen du hemen olagarro batek? Badakit. Tinta erabiltzen duelako zure idazleen zerrendan daukazu, ez da, Mai? Zein ausarta denez jakintasuna. A ber, gaur bete dira 13 urte olagarroen orakulua hil zenetik. Kraken Oracle ezagunena. Paul Olagarrua. 2010 oso ospetsua egin zen munduko futbol txapelketan Alemaniako partiduen emaitzak asmatzen zituelako. Beti gogoan, Paul. Bueno, vale, tira, onartuko dugu olagarroa. Nola esan duzu, Mai? Kraken Oracle. Zueltzan ager, baino zailagoa da esateko hori. Orduan, onartuko dugu Schwarzenegger. 1984ko gaurko egunez Terminator zientzia fikziozko filma estreinatu zuten. James Cameronek zuzendua. Etzegoen nere buruan James Cameronek zuzendu zuela Terminator. Enun logutura hori. Lehenengoa bakarrik. Kabaramos. Aizu, ez altzaizu iruditzen artista batzuk beste dimensiokoak edo zientzia fikziozkoak izan direla? Adibidez? Adibidez, Mahalia Jackson. Mahalia Jackson 1911an jaio zen New Orleansen. Estatu Batuar gospel abeslari eta eskuide zibilen aldeko ekintzailea izan zen. Kontraltoa ahotsa zuen eta itzal handieneko gospel abeslarietako bat bilakatu zen.
Hori dela eta gospel musikaren erregina ez izena eman zitzaion. Harry Belafonteren arabera, Amerikako estatu batuetako emakume beltzik ahaltsuena zen. 30 disko inguru grabatu zituen eta 12 lanekin urrezko diskoa, 1.000.000 ale saltza, lortu zuen. Well, I'm on my way to Canaan land. I'm on my way to Canaan land. On my way. Glory, hallelujah, I'm on my way. I had a mighty hard time. Ba, nik beste emakume bat ezagutzen dut zientzia fikziozko margolari bezala hartzen zutena bere garaian. Hilma Huff Klint. Suusta tulevaan Hilma Huff Klint. Se on kova kamaa. Ei kai se palvelunut saatanaa. Kuitenkaan se piilotti viestintäluun. Siellä kaikki on selvä ja valmista jälleen syntymään. Sä oot ollut Hilma Huff Klint suediar artista eta arte abstraktuaren aitzindarietako bat izan zen Estokolmeko Solma udalerrian jaio zen. 1862an eta 1906an bere serie artistiko ezagunenetako bati ekin zion Tenplurako kuadroak horiek izan ziren egin zituen lehen margolan abstraktuak. Urte batzuk erosiago iritsiko ziren Basili Kandinskiren arte abstraktuaren aitzindariaren lehen obrak. Edo Piet Mondrianenak, edo Casimir Malevikenak, baino hauxe zen arte abstraktuaren benetako aitzindaria, Hilma Huff Klint. Bueno, nik uste dut beste monstro bati buruz hitz egiteko unea iritsi dela, A ber, Adams familia agian goizegi da gau beltzari buruz hitz egiteko, ez dago, Juri? Ez dut hitz egin nahi gau beltzari buruz, edo oraindik ez behintzat. Sintonia 70ko hamarkadako telesaiarena da. Nori buruz hitz egin nahi duzu? Wednesday, Gomez, Morticia... Fester Adamsen papera egin zuen aktoreari buruz zehazki, Jake Coogan. Jake Coogan izen hori ezagun aiten zait, Jake Coogan... Noski, txikia zenean, Jake Cooganek umearena egin zuelako Charles Chaplinen The Kid pelikulan. Gezturra dirudi, Fester Adams txikitan Chaplineko umea. Jake Coogan ume prodigioa laizter egintzen ospetsuan mundu osoan. The Kid edo Oliver Twist pelikulei esker, baino nera bezaroan ahanzturan erori zen. Aurra aktorea zela, Cooganek orduko $4 milioi inguru irabazi zituen. Gaur egungo $48 milioi baino gehiago. Baina dirua amak eta aitaordeak hartu zuten. 1935an auzitera eraman zituen, baina $126,000 baino ez zituen jaso. Injustizia horren ondorioz, Jake Coogan legea deritzona jaio zen Kalifornian. Ume prodigioak bi neurriren bidez babesten dituena. Esplotatu ez daitezen noski, adinen aurrera egin ala, Cooganen ospea aktore gisa apaldu egin zen. Eta bapatean, 60 hamarkadan, casting bat telesail baterako The New Yorker egunkarirako komiki batean oinarrituta. Adams Family. Jake Coogan negar batean lehertu zen bere momentu ekonomikorik txarrenean iritsi zen dei bat jaso zuenean. Buru soil, begiak margotuta eta Festerren arroparekin agertu zen entzunaldira. Papera poltsikoan zeukan. Bere azken elkarrizketetako batean zioen. Lehen, munduko mutilik ederrena nintzen eta orain monstru izugarria naiz. Gaurko saioan zientzia fikziozkoak diruditen gonbidatuak dauzkago gurekin. Adibidez, Intzalkain eta Xabin Fernandez izango ditugu gurekin, Donostiako poltsiko antzerki lehiaketaren irabazliak. Eta gurekin izango da Akaitz Sarasola historia oso bitxi batekin. Hegaztiak, paramotorrak eta Toskana dena bidaia berean. Eta Galdakaoko musika bizian jaialdiak dakarrena ezagutuko dugu. Familia osatuta badago asgaitezen, ezta? Gure 8 besoak zabalik itxerango zaituztegu. Onartuko duzue, olagarrua?
Egunon txipiroiak urriak 27 ditu gaur, eta osteguna da, ez? 26 ditu gaur, eta osteguna da. Ez dakit, Goiuri eta Mai zer da biltzan gaur, datarekin, baina gu hementxe gara, osteguna da urriak 26. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Olagarroen erregea, Mai Gorostiaga Pozo, egunon? Rayo McQueen Atena da Radiador Espeinetik eta zuzen dijoa Dinoko zirkuitora. Egunon! Lady Kolakao, nere eskubitan Goiuri Zeizarandia, egunon eta honegin. Espaldian Kolakao hartu gabe, A ver, otxori. Izketan ari zaizuena hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 642 du goizak 10:18 minutu oraintxe zuzenean hemen urriaren 26an hementxe gara hirurak prest zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko ongietorri naiz irratian zarete bigarren kafean. Hainbeste zalantza piztu dizkidate Goiuri eta Maik gaurko egunari buruz, 26a den, osteguna ote den, Ainhoa eta Itzolen ezpaian diskotik, ostegunak izeneko kantunekin abiatuko dugula saioa, nolabait lur hartzeko eta sustraitzeko gaurko egunean. Osteguna da, urriak 26, Hori bai, zuetako inor momentu batez zoriontsu bazen ostirale imaginario honetan, geratu hor, eta biharkoak, baina gaur bizi eguna ostirala balitu zela, hori ere zuen esku dago. Hemendik txatean egunon gaztiak honegin Goiuri egunon, ostegunon, gorkak diomentxena liburutegian gidoiak prestatzen. Nire maite duta da, Intu jai berrik izateko hola gehiago enteratuko naiz. Hori zer esan nahi du? Sare sozialetan intu jai jarraitzen hasi zehala? Uste dut badakin hundi joala, sortu dugu intu jaiekok horrelako talde, difusio taldea. Eta gorka barrun dago, eta orduan zuzen izaten ditu gure berriko. Pentsa, gu ezkaude Goiuri, baina gorka bai. Horrati daki gorkak dena. Badakigulako gorka dela arte eszenikoen munduan Euskal Herrian gehien dakien, Bai. Arte eszenikoen musikan izango Euskal Herriko kulturan, ez? Bai, orokorrean. Ze ja ikusi du itxaso telesaia, ikusi du dena. No disparen al pianista, joan da bertso No, dispararon al pianista. No disparen 2000 urteko 2000ko hamarkadako telesaia. Azti hori ikusita daukala. Askotan esatu dute Euskal Herrin hitz egiten dugu janariari buruz bazkaltzen gauden bitartean, gorka gai da sarrera bat hartzeko espektakulu bat ikusten ari da bitartean. Kolakao marea diote mendik Mai, hieluzek, el drogas dirudi. Dena txuri beltzen ikusten duzu, Mai? Batzutan.
Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa eta bide batez gure gonbidatuei ere entzuten ari diren enean esango diegu joateko pentsatzen eta prestatzen euren maite duta eta maite duta zer den nik uste dut Xabinek badakiela inistokatute zaion, baina bestela entzun Intza eta Xabin eta segituan izango zarete gurekin. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Bai, nola saldu, maite ditut historian zehari, zaratatera gabe pasatzen diren erreferentiak. Bai? Adibidez, gaur 2 urte hil zela Morton Lion Shall edo Mort Shall komediantea. Esatute garaikide lehenengo garaikide komediantea, derlako zeo zer. Berak stand-up komedi egiten zuen, oso satirikoa, oso kainero politikariekin. Adibidez, oso ezaguna intzan, periodiku batekin agertzen zelako, nightclubetan eta horrelakorik, eta periodikotik ateratako albistekin improvisatzen, eta monologoen bitartez, kriston kritika soziala egiten zuen, eta oso ez ezaguna, ez dakit oso underground, baino iritsi izan momentu bat nun komediante guztik aipatu zuten bere figura eta erreferente hutsa bihurtu zela. Ni gogoratu zait badibidez hemen Ramper Payasoa, edo Andy Kaufman, eus estilo ezberdina, baino erreferentek izan direla bere estiloekin. Beraz, hori, maite dut Morsal, eta maite ditut horrelako zaratatera gabe historian zehar pasatzen diren erreferentiak. Ze polita, Mai. Ze ona. Zein da zure maite duta, Goiuri? Nere maite duta da, talde batean sortzen diren txisteak, eta talde horretatik kanpo ulertzen ez direnak, ingelesez inside jokes deitzen zaie, eta oroitu naiz horrekin, gaurko sarreraren gatik, ze ez dakit nondik jaio zen, ez dakit zergatik nondik sortu zitzaigun, baina nere kuadrilan duela urte batzuk horrelako fascinazioa duki genuen Tio Fetidorekin, Fester Adams familiako Tio Fetidorekin. Selfieak atratzen genituenean, edo venga, talde argazkian horbaiten urtebetetzea delako, gero photoshopeatu egiten genuen Tio Fetido argazkian egoteko, gure kuadriako parte sentitzen genuelako. Eta orain ez dakit nola jaio zen txiste hau, baino Tio Fetidoren argazki bat ikusten genuen bakoitzean, barrez lertzen hasten ginean, argazkiak bidaltzen genizkion elkarri esan ez bida honek Tio Fetidoren antza dauka, edo Tio Fetido izan da guretzako, sekulakoa. Eta grazia egiten dit, ze taldetik kanpo, txiste hori ez da ulertuko, edo norbaitek ikusten badu, gure argazki bat, eta photoshopatuta Tio Fetido esango du, takit ez dut ulertzen. Baina gure kuadrilan, segurako barregurea sortzen zegoen, eta horrelako milaka egongo dira ez, eta talde bakoitzak baditu bereak, edo guk hemen baditugu, zalantza izan daiteke inside joke bat hemen bigarren kafekoa. Zalantza dizu. Zalantza. Badauzkagu holakoak gero, hemen dikampo, gian, ez dutenak barregurerik ere egiten, baina taldeen barnean bai, eta horiek maite ditut. Ze ona. Nere maite duta bikoitza da, bata, maite dut nere lagun bate, nere sozioa ere bada, eta nere musika irakasle izan zen, eta gauza asko, daukan joera urrengo urtetako inauteriak gure elkarbanatutako agendan apuntatuta izateko. Inauterizale amorratua da, eta atzaio gustatzen ez ustean konpromesuren bat hartu da gero konturatzea. Kakazarra, aste honetan inauteriak ziren. Talengoan hasi ziren kontzertu data batzuk heltzen, eta esan, noiz izango da ostegun gizen. Eta harrapatu nuen agenda, nintzen otxaira eta antxe zegoen, nire sozioak markatuta, handian, inauteriak. Hola, asteazkenetik ostegunera. Inauteriak luzeak dira, baino. Berak bazpade luzeago markatzen ditu. Pixeta horretik da pixeta ostean. Eta maite dut bere joera hori, ze oso graziosoa egiten zait, hola, 3-4 urte aurrera begira ja hori apuntatuta eukitzea. Hori da bat. Baina bestea da, atzo lagun batekin afaldu nuela, aspaldiko partez, bio bakarrik afaldu genuen, tartean pandemia bat, tartean doktora utza bat, tartean ume baten jaiotza guzti, eta egon gara, igual kuadriako beste jendearekin, baino, genuen aspaldi egindako mano a mano oitako bat, ez eskuko afari baten errepikatzeko behar edo gogo hori.
Eta nik uste nuen hori duela urte eta erdi bi urte gertatu zela. Eta atzo esan zidan, ez, hori izan zen 2019ko urrian. Zuetorri ziren ez da ginun, zeunden horrela eta horrela. Pasatzen ditzaizun bizitzan hau eta hau. Eta gero hau pasazan eta gero hau kontatu zenian eta hau ez da gizer. Eta esan nun, ostras, bai. Hola izango da, zedatu guzti horiek 2019ko urriarekin bat egiten dute. Baina nola da posible zu gogoratzea guzti hortaz eta nik ez eukitzea hori buruan, ez? Ba maite dut horrela jendeak daukan gaitasuna gauzak ikaragarri ondo gogoratzeko eta hori da nire maite duta. Eta uste dut gure urrengo bi gonbidatuak ere aurkeztu eta euren maite dut eskatzeko momentuare badela. Batetik hemen gurekin estudioan daukagu Xabin Fernandez, aspaldiko partez, berriz ere gurean, eta ongitorri eman barri dugu, Xabin, ongitorri. Egunon, eta eskerrik asko gonbitegatik. Aizu, plazar bada. Eta bestalde, mikrona prestatzen badugu, bera dagoen tokitik entzun dezagun, Intza Alkain ongietorri eta egunon eta ongietorri bigarren kafera. Bai, mila esker, egunon. Xabin, zina zure maite duta? Nire maite duta, begira, gogoratu naiz, gaur nire lagun baten urtebetetzea dela. Ara? Bai, Jonen urtebetetzea. Eta Jon da zerbitzaria, ezta? Eta gogoratu naiz, askotan, Jonek, kafeak atera izan dizkidala, ezta? Eta iruditzen zait oso polita lanbide hori, ez? Azkenean, batzuetan, oharkabean pasatzen dena, egunero jende horri kafea, goxo eta maitasun askorekin ateratzen duten zerbitzari hoiek. Beraz, zerbitzari hoiek izango lirateken ere maite duta. Ni ere izan naiz aspaldian, kafeak ateratzen eta izu lan polita da. Bai. Aizu, zure maite dutarekin oso ondo lotu eta josten den kantu bat ere, badaukat, eta hau inoiz entzun ez duzuen kantu bat da. Beraz, berezi egiten du. Kafea aipatzen duen kantuak hainbeste ez dira. Baina... Bueno, ez dira, hainbeste. Ez ditugu hainbeste, gero bila eta bila ibiltzen gara, baina... Bueno, da kafea bezala, gero honak izatea... Ja, hori beste kontua. Uste dut Xabinek ezagutzen duela kantu honen sortzailea. Hartu gabeko kafeak aspaldi oztu dira. Ez pentsau denik bizitzaren magia. Diozun bitartean badoa eta bizi erdia. Edo akaso ia guztia. Esan ezinen ez ikusiak kanta, etorkizunean laizter entzungai izango da, baina tira, horrela behin gertatuko den primiziatxoan ari gara entzuten hemen bigarren kafean, itzakiek ere merezi duelako eta kafe giroan ariko garelako. Intza Alkain ere bere maite dut askatu beharko diogu, Intza, mikrofonoa uste du zerorrek kendu duzula, ez da? Horen, bai? Listo, oin bai. Zein da zure maite duta? Nire maite duta, pixkat maik esan dunetikan hausnartzen jarri naiz, ez? Eta pixkat maik aipatu du isilpean historiara pasatzen dian horiek, edo jartzun handia ez daukatenak. Eta horrekin hausnartzen, nik kontuatu naiz ere askotan kolektiboak, ez? Ez diala, normalen kolektibo bat ere famatu egiten danen, adibidez, pertsona batek hartzen du oihartzuna, edo pertsona batengan erortzen da pixua edo errekonozimendua, ez? Eta askotan pertsona horren atzean edo atzean ez, alboan jende pila bat dago. Eta horrekin lotuta ere lagunak, askotan sareak, lagunak, horiek diala pertsona horren ondoan daudenak beti, eta igual ez diala historiara pasatzen edo atzean gelditzen dianak edo itzaletan. Eta horiek pertsona horiek edo sareak, orokorren sareak eta kolektiboak maite ditut nik. Baina bizitza ez dira iragarkiak, gure aurrean zapaldu dituzte. Begistan ez dauden ez ikusiak,
ez ikusiak azalean sentitu arte ez gara mugitu ia noraino luzatu den gure nagia Ostutako bezain beste kafe bizitza galduria Un gato como cualquiera ipuineko protagonista katu bada. Katu baten itxura fisikoa duen katu bat, begi berdeak, ile grisa, buztan luzea, baina hau ez zen edozein katu. Poltsiko baten barruan bizi zen katua baizik. Anibal Gobi jaunaren txaketaren poltsikoan. Poltsikoko katuarentzat poltsikoa leku paradisiakoa zen. Katu batek desira zitzaken erosotasun guztiak zituen, baina batez ere harren barruan bizi ziren pelusa gustatzen zitzaizkion. The Puppet Boy of Warsaw liburuko protagonista ume bada. Bigarren mundu gerra garaian Polonian bizi den mutikoa. Bere aitonak poltsikoz jositako beroki batzuen, eta patrika horietan txotxongiloak ezkutatzen zituen. Beraz, badakigu poltsikoetan katuak eta txotxongiloak abitzen direla. Baina antzerki bat, sartu daiteke antzerki bat poltsiko batean? Dirudienez bai, hala erakusten digu poltsiko antzerkiaren jaialdiak behintzat, formatu txiki eta ertaineko antzerki ikuskizunen erakustaldiak. Eta 2024ko poltsiko antzerki sorkuntza programak baditu dagoeneko irabazleak. Jasotako proiektuen artean, epaimaiak lehen saria eman dio F edo zurekin izan nuen azken Reiba antzeslanari eta bigarren saria Famiglia antzeslanari eta horregatik gurean ditugu Intza Alkain eta Xabin Fernandez. Eta gurtutu ditugu dagoeneko, baina berriro egunon. Egunon berriro. Egunon berriz ere. Gustatuko litzaizueke poltsiko batean bizitzea? A ber, zer dion Rocío? Rocío! Ez dakit, hola, lehenengo imaginatzen hastezea, eta ez dakit ni poltsiko batean eroso egon zaitezke, ni txikia naiz, eta bueno, baino... Nik hori esan behar nuen, nik tamaina hondiko poltsiko bat beharko nukela barruan sartzeko, baina leku goxoa iruditzen zait. Bai ez, neurrira egindako poltsiko bat, hartuko nuke ontzat nik uste. Gainera kariño asko ematen dugu poltsikoari, eskua sartzen dugu, eta barruan dagoen alaztan dugu, ez dakit. Ia da, sorpresatxoak ere batzutan aurkitze dituzula, ez? Habia, txampon bat, edo klineseko bat. A ber, Intza, pixkate asmo handikoagoak izan behar dugu, ez? Negua dator eta hartuko dugu, neguko beroki hori horrelako batean, eta ez dakit, ez zitu zango 500 euroko baino, 20 euroko billetetxo bat, hor poltsikoan, ez, behintzat, txampon bat ja... Hori ontasuna emate izute batzutan. Mira, txampon batek ja poz gutxi ematen du gara hauetan, txampon triste batek, ez du kafe baterako ematen pentsa. Nire amaren bata zan Mary Poppinseko poltsoa bezala, poltsikoan, hortik atera zezan, ezaki, pintza erdia, botoiak, ate horratzak eta denetatik oso magikoa zela. Nik gusto handiz, biziko nintzateke poltsiko batean, txotxongilo eta katuekin batera loa da. Intza eta Xabin, zorionak, lehenengo gauza. Bai, esker. Alde batetik, kanpora sartzen rekorrido, izugarriarekin, eta beste alde batetik, kasu honetan banatuta, baina, Intza, zu F edo zurekin izan nuen azken Reiba, antzeslanean edo proiektuan bilduta zaudelako, eta Xabin Familia antzeslanagatik. Intza, zorionak, nola sortu zen ideia? Bai, ideiaren abia puntua edo ukizun Maite Aizpuruk, intuizioz ere jozu nigana eta ideia bat zeukala zerbait egiteko, hau beti holasten da, ez? Helburu zehatzi gabe, zerbait estenikoa dan zerbait egingo dugu, eta berak bazun ideia bat buruan, gai bat bereziki zala laguntasuna. Eta nahi aurrek asko motibatu zian, edo esan nun, bai, horri buruz hitz egin nahi dut, ez dakit zer esan nahi deten, horri buruz, baina hitz egin nahi dut, eta hola hasi ginen lanean. Eta aldi berian, intuizioz ere jo genuen Mejillon Tigre kolektiboaren gana, Eider Perez eta Ane Garziaren gana, eta behaiek hitzaren munduan oso abilak dira, eta holaxe sortu da, taldea, F taldea,
Eta Maitek aurkeztuzun poltsikora deialdia, eta oraintxe pues hasiko gea experimentatzen pixka bat, ea zer daukagun laguntasunan ingurun esateko. Nire burua ari da iten lotura bat Formon kolektiboa, Mejillon Tigre kolektiboa, zure maite duta kolektiboekin, sorkuntza kolektiboaren alde beti. Bai, nik behintzat ala ulertzen den, niko era horretara egiten dute lan gustora, errazen, ez dakitez, azkenen antzerkiak berak badauka kolektibotik asko. Antzez lana bera ere emanaldiak eta kolektiboak dira, eta sorkuntza era taldean eta kolektiboan ematen da. Orduan, bai, nik behintzat asko disfrutatzen dut eta ala ulertzen dut lan iteko modua, eta bai. Zuk esan duzu kolektiboaren gorazarrea, baina F letraren gorazarrea dago hemen, F edo zurekin izan nuen azken reifa, formol kolektiboa, familia, zer gertatzen da F-arekin? Ez dakit. Badago misterio bat argitu behar duguna, Bai, urrengorako... Bai. Ikerketa bat ingo dugu F-arekin, fikarketa ingo dugu, hau zer gertatzen da F-arekin. Bai. Kiss I place upon her brow. Oh, my lady, lady, I am loving you. Eta F-erekin jarraituz Fernandez jauna, Xabin. Bai? Familia horraino, nere F-ak uste dute. Eta dena kasualitate, ez gertatu dela esango nuke. Baina behira zenbaterainoko kasualitatea, intzak eta bio kanpora sartzenekin jarraitzen dugu, tarteka elkartzen gara, eta ez genekien, ez? Besteak eraman zuenik sari hori, eta azkeneko emanaldietako batean esan nio nahizu, intza, ez dizut hau komentatu, hau eta hau gertatu zait, eta bakizu guri ere eman digutela saria, eta horrela konturatu ginen, eta oso polita izan zen. Eta intzak orain esan duenaren harira, konturatu naiz, nik oso bestela egiten ditu ala gauzak, eta intzarekin alderatuta, beste bide batetik abiatu dela, nire kasuan familia proiektua edo. Egia da kanpora sartzenek nire kasuan lagundu didala. Zer ikusirik ez duten bi proiektu izan da ere, baina egia da, nik idatzi dudan lehen obra izan zela, kanpora sartzen izan dela, ezta? Eta eman dit, nolabait konfiantza, pixka bat gehiago saiatzeko, ezta? Eta azken hilabete hauetan, desente idazten ari naiz, gusto hartu diot, eta horrela aurkeztu nuen proiektu hau, egia esango dizuet, pretentsio handirik gabe, itxaropen gehiegirik gabe, horregatik oso bakarkako abia puntua izan du proiektu honek, ez? Nik proiektua aurkezteko gogoa, izan nuen, eta orduan jarri nintzen nire kidearekin harremanetan, Maider Diaz Martinekin, eta berari azaldu nion pixka bat zeintzen nire asmoa, bera ere proiektuan sartu zen, baina hori, itxaropen handirik gabe, eta guretzako sekulako ez ustea izan da sari hau jasotzea, baina oso pozik gaude. Familian dago herri txiki bateko autobus geltoki bat, aita bat, alaba, eta aitonaren urtebetetzea. Bai, gauza asko dituzu ja, hor, osagai asko dituzu. Osagai asko daude. Bai, osagai horiekin abiatu dugu abentura hau, bai. Poltsiko antzerkia izanik, ez dugu leku handi bat behar, eta gure poltsikoa, kasu honetan, izango da autobus markesina txiki horietako bat, herri txikietako periferian horri irteeran, edo sarreran egoten diren parada txiki horiek, bai, eta aita alaba batzuk autobusaren zain. Autobusa berandu beti bezala? Autobusa berandu, ze badakizu herri txikietan, batzuetan orientatiboak ere izaten direla ordutegiak, ez da iria bezala, ez da? Desorientatiboak izaten direla. Hori ere politia da, ez abentura bat, autobusaren zain, geratuko naiz, eta ea noiz etortzen den. Gathered all my money, I'm going to town. Zagit, Goiuri eta Inigo dakite, baina, momentu honetan zauteitze egiten poltsiko antzerkile egiteko 3 irabazlekin, Egia da, joe, nola konturatu zarete aspaldira bat zenuen. Pasa dira urte batzu. Zenbat urte, Mai?
2019. Emeretzian, ez dira, beste. Ja, ez diran beste. Amalulur proiektuarekin, eta bueno, azken emanaldia guain dala gutxin deu, Posik, oso posik. Zenbat emanaldi egin dituzue Amalulurekin? 70 bat ola, kontuan hartuta erdian pandemia izan genuen, Bai. justo liburu argitaratu zenean, eta Kriston Bajoia izan genuen, baina gero berreskerautu zen indartxu, eta bai, posik, Euskal Herrin 70 boloitea ikuskizun batekin, benetan, loteria. Eta burura etorri zait, saria jaso genuenean, aipatu duzuena, sekretu hori, ez esan inorri, alde batetik zu badakizu igual bi aste lehenago argitaratu baino lehen, osea, bueno, notiziatea baino lehen, eta egoten zara, barruan sekretuarekin inorri komentatu gabe. Eta beste aldetik ikuskizun bukatu gabekoa dala, porque presentan dela lagin bat edo proiektu bat. Orduan alde batetik notiziona beste aldetik marroia, porque Kriston presio bukatzeko estrenaldirako obra, ez dakit hortan zaudete, bai. Alde batetik irabazi dugulak guai, baina beste alde batetik, hau ondo behar da. Bai, bueno, eta bestetikan guri behintzat gertatzen zaigu, hartu degunez adibidez proiektu hau esperimentaziorako espazio bat gisa, aldi berean laguntzen du, ez? Azkenen da etapa bat edo ona iritsi bertzea data honetara eta zerbait aurkeztu. Horrek orduan ere gero prozesuan zehar, pixka laguntzen dizu zerbait finkatzen, ez? Edo behartzen zaitu zerbait finkatzera, prozesuola experimental eta irekietan. Orduan, bueno, ondo dago geltoki bat bezala hartzea eta guk behintzat ala hartuko dugu. Bai. Hobeto egiten da lana, epe bat edukita? Nik uste du baietz. Inigo lehen aipatu du, ez da, inauteriak egutegian markatu behar direla, ez da. Honek ere laguntzen du, ja badaukazu hor zerbait fisikoa, eta orduan, bueno, alde batetik presio pixkat ere bada, ez da, baina askotan, nire kasuan behintzat lagungarri izaten da presio hori, eta laguntzen dit batzuetan, bestela oso, nola da, prokrastinatzaia izaten naiz, edo bueno, luzatu dezaket prozesua, ez dakit noiz arte. Orduan, bueno, jakinda, udaberri aldean izango dela poltsiko jaialdi hori, bai, laguntzen du, bai, dena azkarrago eramaten. Uste duzu asko aldatuko dela, pentsatzen dute ezingo duela asko aldatu, zesaria proiektuarekin irabazi duzu, eta hori egin behar da, baina asko aldatuko direla zuen lanak hemendik urtebetera? Baliteke, ez? Behintzat, naiz eta muina edo horregon eta hori mantendu, agian forma bai erabat aldatu daitekela edo auskalo, ez? Gu behintzat ere orain jarriko gea materialarekin kontaktuan eta askotan gorputza jartzen diozunean edo espazioa edo bizi hartzen dunen aurkeztu ezun material horrek igual beste forma bat hartzen du. Espero etzen nuena, ez? Eta sorpresa ere hor dago. Orduan, aldatzen bada pixka bat ere onerako izango ala nik uste. Nik galdera badaukat intzarentzat, ze lanaren sinopsian irakurri dut lagunak izatera jolasteko geratu gara. Eta jakin nuke nola egiten dan hori. Norbaitekin geratu eta jolastu lagunak izatera. Jo, bai ez, batzutan hor gauza pila daude ez, baina azkenen laguntaldeetan rolak hartzen ditugu. Eta segun eta zeinekin zauden, ze laguntaldekin zauden, kuadrillarekin rol bat hartzezu. Ikastaldean zaudenean, beste bat, laneko lagunekin zaudenean, beste bat, ez? Orduan, azkenen rolak hartzen ditugu eta jolastu iten gea talde horretan edo kolektibo horretan pertsonaia bat hartzen dugu eta hortik jolaste gea, ez? Eta gero txikitan ere beti jolasak egiten zianen edo rol jolasak edo jolas simbolikoak beti azkenen paperak hartzea jolastezia lagunekin. Orduan, hortik badauka asko. Badago utxune bat, ez? Agian edo niri iruditzen zait, agian laguntasunari eskinitako hainbeste lan ez daudela edo hainbeste pelikula, hainbeste liburu, ez? Orain arte pixka bat joan garela agian harreman erromantikoetara, gainera heterosexualak, eta horri buruz asko idatzi da, asko filmatu da, abesti asko egin dira, baina agian orain bagaude, ez? Paradigma baten aldaketan eta egiten dugu laguntasunaren gorazarrea eta ikusten dugu bizitzeko beste aukera bat ere badela, ez? Lagun artea eta ez agian bikotekide bat topatu, ezkondu, seme-alabak eduki eta listo, agian egin daitekela bide luzea lagunekin. Eta ez dakit hori, iritzi pertsonala den edo ados zaudeten.
Bai, gu kolektibo bezala edo talde bezala erabat ados, justo hori izan zen motivazioa edo hausnarketa horretatik abiatu ginen honi buruz hitz egiteko, ez? Gaur egun zaintza sarei buruz asko hitz egiten da eta nei adibidez gertatzen zait pertsonalki garrantzi handia ematen diot lagun sareak sortzeari eta lagunen zaintzari, ez? Eta hori kriston debaterako ematen duen gai bat ere bada, ez? Agian beste harreman mota batzuk bai ditugu oso revisatuak eta oso hausnartuak, baina lagun harremanak agian ez. Eta hor ere badaude beste harreman motetan gertatzen dian minak, ardurak, beldurrak, eta badago asko oraindik horren inguruan hausnartzeko. Orduan, hori izango gure abia puntua behintzat, bai. Zaintza sarea aipatu duzu, eta nolabait zaintza ere ez dakigu, baino agian aipatuko da, Xabinen lanean, ze badaukagu oratxona, zarritxe batean dagoena, uste duzu, egongo dira, bi lau lan hauen artean horrelako ez dakit gaien zeharkakotasun bat, naiz eta oso gai desberdinak diren. Bai, baina badute antzekotasunik. Azkenean familia batzuk ere, lagunak ere badira, ez da? Eta kuadrilla batzuk ere kasi familia ere bihurtzen dira. Gure Euskal Herri maitean adibidez kuadrillaren irudi hori oso barneratuta dugu eta askotan mafia moduan aurkezten dugu eta familia batzuk ere izan daitezke mafia, ez? Pixka bat horti dator baita ere famiglia joku hori, ez? Pixkat mafia italiarreko kide bat izango baliz bezala, ez da? Familiak, badu bere konstituzioa, baditu bere arauak, ez? Badu bere zaintza sarea bai, baina arau batzun barnean, ez? Familia batzuetan, ez denetan, eta guk horrekin ere jolastu nahi dugu, bai. Zure parean duzun telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu zure itzala itzaltzen argia eta... Askotan ere familia laguntasuna izaten eta lagunen artean familia bezala tratatzea. F letrari buruz hitz egin dugu, G letra hartuko, porque izenburuan familia G hori dago erdin, ez dakit, izan baitugu begik familia hitzan zutea, italiara goaz eta kontzeptu familiara oso hermetikoa eta oso kainero. Bai. Bai, uste dut, esan dudan moduan, familia batzuk badirela pixkat mafiosoak edo, ez da? Edo omerta bat badagoela hor tartean, ez? Arau bat, zein esaten duen, familia batzutan, familiako gauzak hitz egingo ditugu familian, etxekoekin, eta trapuzarrak ez ditugu aterako, ez da? Eta, autobus geltoki horretan, agian aterako dira, behar ez diren trapu zarroiek, ez da? Agian, gutxien espero dugun momentuan ateratzen direlako askotan. Isiltasun asko izaten ditugulako familiarekin, ez dakigu, hainbeste gauz esan ditugu ja, dena esan da dago, batzuetan isiltasunak ere esan nahi handia duela familiaren barruan. Enuen jakin hobeto egiten Azken aste hauetan, Xabin, kantuan ere ikusi zaitugu, hola, entzuten ari garen eta streamingez jarraitzen gaituztenek ere ikusten ari diren Imanol González Gurrutxagak zuzendutako oraindik abestiaren, esan ez zinen oraindik abestiaren bideoklip honetan, hor ere egonda, Janire Arantzaberekin hemendik ere bidali du, bihotz bat intzatazu ikusita, holako, parte hartze oso berezi bat, ez? Enuen jakin hobeto egiten esaldi horren azpian norberak topatzen baitu, bere aterpetxoa, ez? Bere poltsikoa bizitzeko, eta lan ederra egin duzu, bai Imanolek, bai zuk eta bai Janirek, baina hor izan duzu, beste esparru batzutan aritzeko aukera, edo? Bai, eta oso eskertuta nago, egia da prozesu luzea izan dela, eta honek pixka bat borobildu duela Janire eta Bion arteko harremana, esan ezin proiektua, eta kanpora sartzen proiektuen arteko lotura, ez da? Zeguk, sortze prozesuan abesti hau orduan txe aterata zegoen, plegu abestia, esan nahi dut, eta plegu abestia iruditu zitzaigun aproposa zela gure antzerki obraren parte izateko, eurekin hitz egin genuen, utzi ziguten abestia, eta ordutik zorretan nago Janirerekin, eta
eta proiektu guztiarekin. Beraz, diska berria zetorrela jakinda eta single berriarekin lanean zebilela, Janirek esan zidan, nolabait zurekin ere gogoratzen naiz abesti hau entzuten dudanean, eta gustatuko litzaidake zuere parte izatea. Eta orduan horregatik, borobildu dugu bion arteko harremana Imanolek egin dago lan zoragarri honekin. Intzalkain hemendik besarkada bat, agurtu egin martza ituztegu, baina tira, zurekin aurrez aurre kafe hartzeko itzorduare hartuko dugu lasaiago aurrerago, sorkuntza lanekin ere aurrera zozenean, baina oraingoz horixe, eskerrik asko eta besarkada bat. Zuei, tarte hau eskaintzagatik, eskerrik asko. Agurintza. Eta Fernandez, bere agurtu bartzaitugu, baina zuri ere mila esker berriro gurekin aritzeagatik eta beti delako goxoa, zurekin, sorkuntzaz, lanetaz eta eginako gaien inguruan aritze hori. Beraz, kafea beste batean ere aterako dizugu berriro. Primeran, zaigu naiz, eskerrik asko. Eskerrik asko. Goizeko 11:00 8 minutu bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea. Kanta ederrenak, gaur egun entzuten ez direnak. Gure txikitako kanta ederrenak, euskera ziren gehienak. Bertan, herriko tabernetan, gertatzen ari dena. Zein zerikusi ote dute frankismo garaiko Eliza Katolikoak, dantzari talde batek, Altsasuko inauteriek, Olentzero, estatu gabeko nazioek, eta gozategi. Mundago lotura, txistea dirudi ezta? Badago guztiak lotzen dituen ari bat. Eta ari hori Andramari eusko dantzari taldea da. Mila 1955 urtean, Eliza Katolikoaren babesa eta laguntzarekin, Galdakaoko zenbait gaztek Andramari eusko dantzari taldea sortu zuten. Dantzari talde bat, lehen Eliza aipatu zu. Eta ordutik taldeak nazioarteko beste hainbat aberrietara zabaldu izan du euskaldunon kultura tradizionala. 70ko hamarkadan taldearen garapenaren ondorioz musika eta dantza zaharraren ikerketa eta berreskuraketa lanei ekin zioten. Eta galtze hartzedon hainbat ospakizunei eutsi zieten. Altsasuko inauteriak. Eri da. Eta azken urteotan Andramari dantza taldeak itzordu finkoak ditu Galdakaon. Maiatzeko erreginak, San Juan Bespera... Olentzero... Hori da! Eta nazioarteko 2 jaialdi antolatzen dituzte. Folklore bizian udapartean eta musika bizian udazkenean. Estatu gabeko nazioak. Perfecto. Eta gozategi, txistean gozategi aipatzen zen. Aipatutako musika bizian jaialdian egongo direlako. Munduko plaza izango da Galdako urriaren 27an eta 28an musika bizian jaialdiko 9. edizioa egingo dutelako. Estaturik gabeko nazioen jaialdia. Eta horretaz hitz egiteko, Xabi Ealo dugu gurean. Egunon, Xabi? Egunon, bai. Zer moduz, urduri? Bizkat bai, hemen azken ikutuak ematen, oin hasiko dira eszenatokia montetan, karpa ebe gabi zamaitzen montetan, eta danetarik bizkat egiten, batzuk barra montetan, eta danetarik bizkat. Ikusten zaitugu, karparen azpian, aipatu dugu, urriaren 27 eta 28 dela hitzordiaren eguna, gaur montaketa lanak, eta aipatu dugu, estaturik gabeko nazioen musika jaialdia dela. Nongo doinuak entzuteko aukera izango dugu aurten? Aurten eukiko dugu aukera entzuteko, lehenik eta behin
Kornuaiesetik datorren The Stooges taldea, gero jarri dozuen Gozategi, aurkezpen handirik beharrez dauen talde hori, eta gero ja zapatuan eukiko dugu Bretañatik datorren Startillen, gero Kosovotik datorren The Gypsy Group bakatu, eta azkenik Makona, Lepitxarra. Hasiko da dena kale animazioarekin, hori ezinbesteko izaten da, ez? Horrelako musika jaialdian jarri behar da herria dantzan eta abixatu behar zaio herriari badatorrela jaialdia, ez da? Badatorrela zerbait da, eta horretarako bihar arrastiko 7etan taberna ibiltari aukio dugu. Euria ematen badigu aukera behintzat, taberna ibiltari aukiko dugu, arrastiko 7etatik aurrera, eta gero ja 9:30 hasiko direz kontzertua. Aipatu dut 9. edizioa duela jaialdiak, eta 2014ean sortu zen okerrez banago. Horrek esan nahi du, pandemian etzen utela etenaldirik egin? 20an egin zen beste formatu baten, formatu txikiago baten, Torrezabal kulturetxean, eta hemengo taldeekin bakarrik pertsona bil. Gero 21an egin zen egoera normal baten, eta gaur arte. Aipatu ditugu, baditugula ez, Kornuaiesetik etorritakoak, Euskal Herritik, badagoela taberna ibiltaria, baina hori gutxi ez, eta lutierrei ere leku nabarmena egiten zaie musika bizian jaialdian. Zergatik, nondik datorrau, kontatu pixka bat? Azken finean Andramari dantza talde tradizionala denean, euskal kulturari ematen dio garrantzia, eta euskal kultura eta beste kulturetan ere musika instrumentuek badaukate euren garrantzia berezia, musika instrumentu barik ez legokelako musikarik azken finean. Horregatik musika bizitzeko beste modu bat dela uste dugu, lutierren eta musikari artizauena, orduan horregatik egiten zaie urteroko azoka hori eta urtero ematen zaie espazioa hemen Turrondoko kartan. Pentsatzen dut, beraiei lutierrei ere ilusia egingo diela ez, azkenean ez daude inbeste espazio, beraien lanak goraipatzeko, ze azkenen egiten ditugu galak, musikariei sariak banatzeko, egiten ditugu ospakizunak, antzezlek, euren filmak erakusteko, baina lutierrentzako agian bada ez, isilpean egindako lana. Hori da, eta nolabait hori plazaratzeko edo izkutuko lan hori erakusteko, aukera egokia dela deritzogu, eta horregatik esan dugun bezala lutierrei espazio duten zaie, eta gainera euren materiala, eurek egindako instrumentuak eta saltzeko aukera ere egongo da, azoka moduko baten, eta erakusketa, musika erakustaldia, eta denetarik izate dituko dugu zapatu goizen. Aipatu ditugu, Kornuaies, Bretaña, Kosovo, Euskal Herria, beste urteetan, bagian Galizia, Katalunia, nola sortu zen ideia hau zergatik, estatu gabeko nazioen jaialdi bat? Egin dozuen sarrera horretan ipatu duzu ez, Andramari sortu zela 1955ean, eta hori eta gutxira, bazizala munduan zehar gehien bat Europatik bidaiatzen eta hainbat jaialditan parte hartzen, eta jaialdi horietan aurkitu zituzten gure antzera dauzen beste kultura batzuk, kultura minorizatuak edo zango dugu, eta horrek kultzatu zituzten musika bizian sortzera. Orain jarraituko dugu, berriro Galdakaoko karpara itzuliko gara, baina 11ak jotzear ditugu eta estudio zentraletara jo behar dugu azken ordua ezagutzera, ez dainigo? Bertan dugu, Egoi Belategi lankidea, eta beraz, azken ordukoari helduko diogu, Goiurik esan da bezala, Egoi Belategi. Egunon bai, ongintzuten hau zuen, nik zuek ez zaituta entzuten eta? Egunon, Egoi, entzuten gaituzu? Arazoren bat daukagula dirudi, baina entzuten nauzue, beraz bai, guazen zuzenean, kontu bakarra dugula nabarmentzeko goizeko ordu honetan, eta langabeziaren azken datu eguneratuak dira, adi ikustekoak, badirudielako iragarritako joera aldaketa heltzen ari dela. Langabeziak gora egin baitu Euskal Herrian azken 3 hilabeteetan. 15.600 langabe gehiago zenbatu dira tarte horretan populazio aktiboaren inkestaren arabera, eta ondorioz 119.000 inguru dira une honetan lanik gabe dauden pertsonak Hego Euskal Herriko 4 lurraldeetan. 4 herrialdetan hazi da gainera langabezia, baina Gipuzkoan izan da gorakadarik nabarmenena 8.000 langabe gehiago baitaudoren lurraldoretan guztira 29.000 eta 400 lirateke. Langabezia tasa 2 puntu baino gehiago igo da, 8,67 arte. Araban berriz 14.000 eta 800 langabe daude aurreko hiruilekoarekin alderatuta 4.000 gehiago. Langabezia tasa 9,15 da, ia 3 puntu handiagoa. Nafarroak du langabezia tasarik handiena, une honetan Euskal Herrian, 9,29 da hain zuzen ere, baina proportzioan ez da inbeste hazi puntu erdi besterik ez. Guztira, 30.000 eta 600 langabe daude Nafarroan aurre
aurreko hiruilekoan baino 2.100 gehiago. Bizkaian azkenik langabeziaren igoera apalagoa izan da beste herrialdeekin alderatuta. 1.500 langabe gehiago daude, 54.300 guztira, eta langabezia tasa 7,87koa da. Iazko epe berarekin alderatuta langabeziak ere bagora egin duela esan behar Euskal Herrian 3.400 langabe gehiago daudelako ineren datuei jarreki. 1.700 gehiago dira Nafarroan eta beste gehiago Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Agur esan baino lehen, beti bezala informazio praktikoari tartetxoa eskainiko diogula, errepidetara begira esan behar, une honetan, badirudila, lasaitasuna dela nagusi, trafiko zuzendaritzaren arabera, ez baitago aparteko goraberarik. Onaino beraz, eguerdiko 12etan bueltan izango garela informazioaren ariaren bigarren edizioan eta bitartean gozatu bigarren kafeaz. Eskerrik asko Egoi Belategi, hauxe azken ordua 12etan informazio gehiago eta gu aurrera. Zazpi itxaso eta kolatuak sentitu ditu txalupa zaharrian. Galdakako musika bizian jaialdiari buruz ari gara, antolakuntzako kide den eta gurean dugun Xabi Aloren eskutik. Eta tira, astebururako datorrenaren laburpenare egingo dizuegu, bihar urriak 27 ostirala, arratsaleko 7:00 abiatuko da kale animazioa Santi Bruar plazatik hasita taberna ibiltariarekin. Eta gaubeko 9:30 kontzertuak Iturrondon, The Stous, Kornuaiesetik eta lehen ere aipatu dugun gozategi taldea. Plater potoloena larun baterako dator. Eguerdiko 12etan hasiko baita Lutier azoka, musika erakustaldia eta tailerrak, eta hortz izango ditugu Andrea Pisu eta Giancarlo Seu Sardiniatik, Jean Boudon Gaskoniatik, Jakia Galiziatik, Espela Nafarroatik, Ose Salbokak Arabatik, Jotzen perkusioak Bizkaiatik, Katxarrismos ere Bizkaiatik, Trintxa Zurlanketa Galdakaotik eta Koldo Telleria bera ere Galdakaotik eta, arratsaleko 7:00 kale animazio Iturrondotik, Eingoren eskutik, gaueko 9:00 kontzertuak berriro Iturrondon, Estragen Bertaniatik, Gypsy Groove Kosobotik eta entzuten ari garen Makonak Euskal Herritik, nolabait tabernako argiak itzaltzera eramango gaituzte. Antzera itota itxasotik apartatzean harrapatu gaituzte tabernak. Eta Xabi Alori galdetu behar diogu, ea entzulea nola konbentzituko dugun, inor zalantzan baldin badabile oraindik, Xabi, hementxe duzu aukera, Galdakora asteburura gonbidatu eta konbentzitzeko. Entzulek ez dezaten euki zalantzari Galdakora etortzeko, giro oso polita sortzen dalako hemen Iturrondoko karpape honetan, euria guretzako ez dalako arazoa, karpak babestu gaituelako euritik, eta esan dozuen horrek animatuko dituelako bertaratuko diren danak, eta hemendi animatu eta zalantzarik ez euki Galdakora etorri eta disfrutatzeko. Gonbita hortxe jaurtita, eta esan da bezala asteburuan euria izango bada ere, karpapean goxo eta musika giroan eta jende zoragarriz inguratuta. Gainera bakatu detallitxoa, egongo da barra esan dugun moduan, eta gero afaltzeko taloak ere eukiko dugu, zuzak ez dago aitzakian. Taloak. Akaso goiuri ja faltazuen bakarra, taloak ziren. Gonbidatu zauzia danak. Estaturik gabeko herrialden arteko musika jaialdia, 9. edizioa, eta hortxe bihar eta etzi Galdakaon izango duzuena. Xabi Alomez, eskerrik asko, gaur guretzat tarte hartzeagatik, hortxe entzun makinak eta lanean, muntaia lanetan, eta tira, jarraitu lasai lanean eta gozatu urrengo egunetan. Ederto, eskerrik asko. Izan ondo. Bai. Itxasoari zordiot bere, gorpuzta izatia. Ez aldakizu arnasa falta zaidala, errekan gora noan bakoitzian, arañen antzera itotak itxasotik apartatzean, harrapatu gaituzte tabernako argiak, marinel bakartion bizi modu tristea, camarero ataraizo eskeler korrondia, egun sentiarekin
daukagu partitzia, harrapatu gaituzte, tabernako argiak. Arratsaldeko 11 eta 6 minutu mai Gorostiaga pozu Glaizer joan behar du, baina mai, zoazenean, jarraitu entzuten kotxetik naiz irratia, ze ez dakizu, Akaitz Sarasolak dakarren proposamen puxka, ez dakize kontatu digun, Ibis eremitaren migrazioari buruz, tartean kokatu dizkigu, Goiuri, paramotorrak. Paramotorrak? Migrazio gidatua, aipatu behar digu, ez dakigu zer da migrazio gidatua. Alpeak? Bale, nik badaki zeri buruz dijoa hori. Bazegoen pelikula bat oinarrituta benetako kasuetan, bale, ez dut spoiler egingo kotxen entzungo ez fijo. Bai, Toskana, paramotorrak eta gaztiak, denak hortxe saltxa berean. Eta Torremolinos. Torremolinos. Nahiago duzuena, jendeak nahiago du Italiara joan, la Dolce Vita, baina beste batzuk esango gute. Ni Torremolinos era berta eta listo. Hori eraukera da. Goizeko 11 eta 7 minutu bagoaz aurrera, ondoren ere abesbatza lehiaketako antolatzaileekin, Tolosako nazioarteko abesbatza lehiaketako antolatzaileekin, Xabi Ormazabal eta Aitor Rimazekin ere izango gara, baina oraintxe segituan, Akaitz Sarasola izango da gurean mai. Asteburua txintxo pasa, eta igandean itzordu daukagu. Bai, potente gainera, hori izango naiz. Bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8:00 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sarkuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea. Urte asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten.
Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible. Lehen ere aurreratu bezala, gaur berriz ere gurekin dugu, akaitz Sarasola Mugerza, eta kantuak berak ere ematen dio dagoeneko sarrera gure basozainari. Duen ziurtasunaren adorez. Ibilbideren basozain kantu aukeratu genuen, akaitz aurkezteko, aipatu genizuen naturaren zabaltasun horren inguruan ariko ginela, aurretik ura eta lurra, aurretik basoa zer den, eta gaur hegaztien migrazioan ariko gara, edo migrazioaren giro horretan, eta tartean zehazki murgildu beharko dugu, zer eta ibis ere mitaren munduan, ez dakigu oso garbi, noraino, eramango gaituen mundu honek. Akaitz Sarasola, egunon eta ongit horri berriro, bigarren kafera. Egunon. Bueno, ibis eremita, hegaztien migrazioa eta ibis eremita, horrelaxe, bota digu lerroburu bezala akaitzek, eta uste dut hau dena testuinguru batean kokatu beharko dugula. Bai, azken finen, gaur nahi dizuet itzein iris eremitataz, euskeraz ermitaua da, berez? Eremita dator latineko da gazeleraz erabiltzen deun eremita, ez? Ermitaño. Ez zaiten ateatzen. Eta azkenen da, hegazti bat oso ez ezaguna Europa mailan, gero kontatuko izu ez zergatik, eta azken 2 edo 3 astetan prentsa nazionalean behintzat, eta internazionalen de baita, nahiko lekua edo nahiko leku eukiduna azaina handi bat indulako hegazti honek, pues, zientifiko batzun laguntzaz. Aha. Soilik zurekin Eta zer da egin duena, edo ez dakit aurrera daiteken, edo honek garapen bat behar. Aurrena hasiko dira pixkat azaltzen migrazioa zer dan eta zergatik egiten duten hegaztik, ezta? Testu inguratzeko pixkat. Migrazioa da, hegaztik egiten duten, hegaztik eta animalia askok egiten duten ibilbide bat esango deun, urteko normalen 2 momentutan, normalen udaberrian eta udazkenean, eta egiten dute bizilekuz aldatzeko. Bizileku aldatzea dakar arrazoi bat. Arrazoia da ugalketarako leku baten bila, o beste habitat baten bila, klimaren arazoak neguan batez ere saiesteko, eta beste hainbat arrazoi. Iris eremitak klima arrazoiengatik egiten du, edo egitezun migrazio hau, eta normalen migrazioa bizatezan zentro Europatiken Espainia aldera edo Marruekosera. Baina iris eremita, eta kontatuko zineten pixkat iraganean hitzeiten nahi nezela, 17. mendean desagertu dintzan, eiza eta habitat galeraren ondorioz. Animalik gehienak desagertzen die, arrazoiengatik. Eiza presioa handikia gizakiaren aldetiken, eta habitata. Habitata gauz oso difusoa da, baina habitat konkretu bakoitzak dauka bere fauna bat lotuta, eta habitatoi galeran gutxitze bat ematen danen gizakiaren presioagatik, nekazaritza edo abeltzaintzaren ondorioz, animalia hauek janik gabe gehatzen die, bizileku gabe gelditzen die, edo ugalketa lekuri gabe gelditzen die, eta desagertu egiten die, edo beste leku batera mugitzen die. Iris eremitaren kasuan, eiza izan zen arrazoi nagusia, eta 17. mendean Europatik desagertu nintzen. Ze pena. Oso txori berezia da, así que bai, penagarria da. Eta edozin askotan, aurreko bitan uste esan genula, espezie bakoitza bere funtzioa dauke naturan, orduan desagertzeak dauke kate baten austura totala ematen du. Bueno, pues desagertu zanen, gehatu ziren 2 poblazio nagusik, izan ziren Marokoko iparraldean, eta bestea Siria aldean. Siriakoa momentu batzutan desagertu itezan, gero berriz aurkitzen zituzten, ez da poblazio oso estable bat esango genuke, eta gaur egun dauzke 12 bat bikote, oso gutxi. Eta Marokoko poblazioa berez handigoa da, nahiko establea dela esango deu, eta dauzke 250 bat txori. Hegazti, hobeto esan da.
Baino, poblazio hauek die sedentarioak, ez dute migrazioa egiten, eta garai baten Europan zehar bai existitzezala migrazioi. Honekin lotuta, hasi izan zientifiko talde bat, batez ere Zentro Europan, hegazti hau berreskuratzeko lanetan. Eta berreskurapen lan honetan, esan zuten, ekarriko jau hegazti batzuk, hasiko ditu hemen, eta gero neguan zeiten du, nola ikasi behar dute migratzen. Ezin dute Europan, Zentro Europan, normalen Austria, Alemania eta Suiza inguruko poblazioak dira, gaur egun existitzen dien nola da esateko nagusinak edo importantenak, o zientifiko taldea handina hor dago, horrekin lanen. Eta zientifiko batek, esan zuen, migratzen erakutsiko dieu. Hor badago, olako azaina antzeko bat, Ipar Ameriketan, antzarrai nola emakume zientzialari batek erakutsi zien, migratzen Amerika iparraldetiken hegoalderaino negua pasatzeko. Eta zientzilari honek esan zuen, nik olako zehozein nahi dut, ibis eremita berreskuratzeko. Ibis eremitaren migrazioa berreskuratzeko nola bait, ez? Bai. Bueno, eta migrazio horrek akaso albide duku duelako luzaroan bizirautea, eta ez? Claro, azken pentsatu behar deuna da, Ipar Ameriketan eta Zentro Europan, Ipar Ameriketan ez, Zentro Europan eta Ipar Europan klima pixka gogorra dala negun, lurra egiten du, hotza handigoa egiten du, eta hegazti hauek normalen balin badode evolutiboki prestatuta migratzeko, han ezin dute aguantatu gizakiaren laguntzari gabe. Eta asmoa da, animali baten berreskurapenen lan egiten duzuna, autonomo bilakatzea animali horiek behaien funtzioak betetzeko eta gizakia gainen egon behar izatzeko, bestela etxea bereak bihurtuko lieke, modu batea o bestea. Orduan, berreskurapen lauen hauetan migrazioa erakusteko, zientzilari honek esan zuen, erakutsiko dieu migratzen Toskana aldea, Italia. Eta erakusteko migrazio hau nolain, parapente motordun batzutan, txorin aurretik jute zien. Hau da, txoriak azten zituzten zientzialarik, behaien ama izango balie bezala, azkenen historia hori askotan gertatzen dena da, ate bat jaio, lehenbiziko aldiz pertsona bat ikusi, pertsonoi bere ama dala pentsatu, eta denbo guztin atzetik jarraitzen diola. Pues prozesu hau errepikatu dute ibis eremitakin, eta lortu zutena da, Italia... Baina zientzialarik egan juntzian? Bai, parapente motordun horietan egan juntzian Toskanaino. Normalen, migrazio hau ematezan abuztu bukaeran. Eta hola, 800 kilometroin behar izatzen zituzten, da jatzen ziren Toskana inungo arazoi gaben Alpek gurutzatuta. Garrantzitsua da Alpe gurutzatzea, zetik gero kontatuko izu ze pasazan. Kontuatzen hasi zien, alare, hau hasi zen, guain dela 10-15 bat urte migrazio hauekin, 9 migrazioin dituzte ja, dena ondo zijoan, baina kontuatzen hasi zien, txorik, behaie bakarri migratzen haste ziren, urtero behandugo haste ziela. Eta lehen urten, urri erdi arte ez zuten migratu. Urrin erdin migratzen hasi zienen, Alpeetan, behaiek bizidie laku baten ondon, orduan klima nahiko establea da eta nahiko suabegoa. Baino, Alpek pasatzeko behar dituzte behaien haize bolada horiek, askotan saiak da ikusten diteunen guk hemen, putrek, ez dute egan iten dute planeatu. Pues Alpek kruzatzeko, ibis eremitak behar ditu haize bolada hauek behai lagunduko dietenak pasatzen. Baina Alpetako klima urrian erdin oso hotza da. Horun lehen gurten ezin izan zuten pasa. Bueno, 30 martxo horitatiken, bik pasa izan zuten, beste guztik, batezik, kamioien bidez eman behar izan zituzten Toskanaraino. Beraz, monitorizatuta daukate euren migrazioa. Eta bat desagertu dintzen. Ai, ama. Eta bat horrek eman zuen klabea. Ai, ama. Bat hoi, handiken egun batzuta azaldu zen, Iberiar penintsulan, Malagan. Ja, ona da. Ez dakigu zergatik, baino txoriak erabakizun, hegaztiak erabakizun, hobeto zala Toskanaraino joan beharren, Iberiar peninsulara etortzea Malagara. Toskana pixka masifikatuta da, hola, eta turismo gehiagi dago Toskana. Torremolinos zen hobeto. Eta hobeto. Ez da, Torremolinos Malagan dagoen egia esan, patata tortilla gehiago, igual, Malagako ingurun Toskanan baino, eta
Bertan nahi agula, bai. Kontua da, oain dala gutxi gora bera 5-6 urte, hasi ziela berreskurapen lana, espezionen berreskurapen lanetan, Kadizen, Jerez de la Frontera. Antzeukean ja poblazio estable bat, baina leheno esan duen bezala, poblazio honek ez dakit migratzen, orduan sedentarioa zan. Kadizeko poblazio honek ez du behar migratzea, ze Kadizen klima oso egokia da urte guztin. Eta Malagara etorri zanen, txoriak izizena dauke, baina aztu intzait. Bitxor deituko dugu? Bitxor. Ez, gaina emea zan, así que bitxor ezin dizu. Bitxori? Bitxori, bitxori. Bide batez, Torremolinos Malagan dago, Bitxori etorri zanen Malaga, Alemania, Suiza eta Austrian ibiltzen dien zientzilariei bombilla bat piztu zitzaien. Esan zuten. Eta zergatik ez gedu lortzen Toskanako poblazioa eta Zentro Europakoa lotzea lortu duen bezala, zergatik ez geha saiatzen Kadizeko poblazioa eta Zentro Europakoa lotzen. Lotzea da genetikoki lotzea migrazioen bidez. Zegoain arte zeon poblazio bat establea, baino inongo mugimendu gabe, orduan genetika azkenen, da herri batekok herriko berdinakin ugaltzen jarraitzea bezala. Hoi azkenea, generazio batzun ondoren arazo sortzen die. Orduan, Bitxorin bidez lortu zuten bombilla piztea, eta orduan aurten proposatu dutena da migrazioa Toskanain beharren, zatik ez dugu Kadiziaien. Eta migrazioa, hasi zan, historia da, leheno esplikatu den bezala, txoria jaiotzen dienen arrautzetatik martxo ingurun bi zientzelarik indute urte guztin behaien segimentua, erakutsi die jaten, erakutsi die ganiten, erakutsi die behaiei jarraitzen edo zinlekuta, eta parapente motordun batzutan, paramotorrak deitzen die, txaleko hori batzukin sartze ziren, hasieran erakusteko, eta txorik ikasi zuten txaleko hori zijoan paramotorrai seitzen. Oa, ze hona, Zientzia fikzioa matu honek. Ja, ez Pixka bai, ni hau irakorri nuen notizitan lehenbizuko dut, hau posible da, benetan gertatzen nahi da. Badirudi, titularra ez, lerroburuak edo pixkat klikbeitak egin dizula, parapenteari jarraiki, ez, alaxe da. Imaginatzen dut pixkat udaran, udalekuetan edo juten da begiralea soka batekin, eta sokari lotuta laurteko ume pila bat, horrela irudikatzen ditut. Daude prentxan argazki batzuk oso igualak diena horrena, zetik azkenen da paramotorra aurretik jaren da, eta gero 30 martxori egazti atzetiken bata besten segidan. Osa da oso ikusgarria. Eta pasaz dituzten Pirineoak Katalonia aldetiken, gertu godaolako, Euskal Herretik etzien pasa, bestela ikusiko genitun gauza raro batzuk egan gure gainetiken. Eta urrin hasiera edo iraian bukaeran, guain ez oso ondo guatzen, aiatu behar zuten lekua, eta 30 martxoritatiken 3 bakarri galdu zituzten. 3 horiek galdu zituzten, 2 aurrena eta gero beste bat, arraparien saiak eta arranoak eta hoien eraso bat eukizutelako. Beraz, ez daude 3 horiek banatuta, ez dakit, bata Egipton, bestea Marrakexen eta... Bi batea galdu ziren, 3. ez dakigu. Baina biziri daude edo ez dakite? Ez dakigu. Ez dakigu. Ez dia, azkeneko, nik irakorri dituten azkeneko lanetan bintzat, ez zituzten aurkitu. Orduan, pentsatuko dugu, hil baino, erabaki dutela... Toskanara bueltatzea. Torremolinos beharrean edo Toskana Grezian daudela. Igual. Edo islaren batean Kretan, edo ez dakit, nonbait, daude. Eta 3 elkarrekin. Bate igual nazkatuta zegoen ja beti taldean egan egiten. Ez, nahi ez zait 3 elkarrekin. Igual migrazio bide berri bat deskubritzen dute Greziara. Auskalo, eta orain ja 3 populazio horiek batu behar dituzte Greziakoarekin. Nordaki? A ber, iruditzen zait historia hau. Streamingez ikusten ari zaretenok, ikusezakezue irudia, beste, parapente edo nola, paramotor. Paramotor moduko, anoski bai, parapentearen... Parapentearen... Egitura, baina motor duna. Bai. Eta horrekin, egaztiak baino ez dakit, zientzialari horiek ere animatu ziren olako bidei bat egitea paramotor batean. Gaina da, ekipo bat, lantalde bat oso handia, zetiken, aiatze ziren leku bakoitz, jute ziren 2 zientzialari paramotorretan egan, 30 egaztikin, eta gero azpitiken, karreteraz, jute ziren beste zientzialari talde bat, uste 10 pertsona ziala, loin behartzuten lekun, loiteko lekua prestatzea, eta egunero montatzen duten kaiola handi bat, nola baite, gauetan egaztiak hor sartu, eta inok ez erasotzeko.
Orduan, ondo lotutako logistika handi baten Ziona. gauz bazan. Egongo da norbait esango duena hau egitea gaizki dagoela gizakiak naturan esku hartzea suposatzen duelako? Pues ziur norbait da, hola. Ez batzutan... Hainbat buru, hainbat aburu, esaten du, así que... Bai, Ez esan nahi dut, batzutan ikusten ditudalako ez, orain dela gutxi ikusi nuen bideo bat, suge bat orein bat jan nahian errepide batean, eta orduan kotxekoak atera eta sugeari makil batekin ematen zioten, sugeak ez ezan oreina jan, eta gero iruzkinetan jendeak esaten zuen, jo, baina ari zara, esku hartzen naturaren ziklo batean, gainera zuri seguruenik xalatugoa iruditzen zaizulako oreina. Disneyen eraginez, pixkat. Bai, sugea Hoi etika moral bada, gizarteak sortu duna, animali batzu politiago die, Bambi politiago da, suge itxusi baino. Hori da, baina sugea ziurrenik hile egingo da, hau bere jana zelako, eta orain ez dauka jana, zuk kendu egin diozulako, eta hori, eta orduan, bueno, ez? Berreskurapen sistema hauek eta bersartze edo reintroduzion deitzen zainak erderaz espezie desagertutakonako, desagertze zorian dauena, Pirineoetan hartza edo lintzea, eta horiek pixkat bai izaten dela oso problematiko, zatik haude gizarte bezala oso ditu eta animali horiek gabe bizitzea, eta txori batek ez du inongo arazoik sortzen normalen ekosistema baten. Gizakiaren nekazaritzan, ez abeltzaintzan, baina hartza edo otsoa edo lintzea bezalako animali batek eragina dauket. Orduan berreskurapen sistema hauek izaten die pixkat gatazkatsuak ez deulako ondo ikusten galdutako espezie bat sartzea berriz ekosistema hortan, hasierako urtetan bai izan ditekela pixka problematikoa, baina gero estabilizatzen denen ekosistema askoz sanogoa eta askoz komplexugoa izango dela espezioi gabe, eta natura komplexutasuna behar du ondo funtzionatzen jarraitzeko. Bai, beraz, uste dut bi egoera ezberdin direla, ez? Batetik guk parte hartzea edo esku hartzea naturaren lege horietan, eta beste gauza bada, ez dakit, gorilak defendatzea gizakiaren sarraskitik, ez? Eta irakurtzen ari naiz, hemen ez dakit azken orduko berria den, baina pentsatzen dute bi elkarrekin daudela eta bat geratu dela bakarrik, Osa, nire teoria, hiruak elkarrekin daudela. Eta Grezian uste daudela. Greziako parte ezberdin. Zatzikia, jaten. Haren bizitan zai, haren bizitan zai. Badakizuen niri zer gogoratu didan pixka bate historionek, ez da giztuek ikusiko zenuten, ze gaztexeagoak zeate, asko ez, baina pixka gaztuak zeate. Guatzeate, Los Nomos telesel bat zegoen, nik uste euskeraz etzela emititu David el Nomo, eta zuko hori ezagutzen duzu? David el Nomo bai, badakitzen. Bueno, hauek eukitzen zuten alako misioak mundutik, eta eurek egiten zuten egan antzar baten gainen. Txiki-txikiak ziren, eta horren antzarraren lepoan jartzen zuten, ez dakit, zaldi gainean jartzen aurkiaren moduko batez, haren lepoari lotuta, eta igotzen ziren David el Nomo zan protagonista eta beste bat, eta bapatean ikusten mapan nola egiten zuten egan, egazti baten migrazioan modura, astetan, ez da egunetan, ez da egin noraino heltzeko, eta ara joaten ziren, eta konponbidea zeukaten, konponbide bat bilatzen zioten egoerari, trolak agertzen ziren, bueno, lako beti zedun trama bat, baina euskera zauetzen emititu nik uste, eta ez dakit Frantziare estatuan ere, arrakastarik izango ote zuen, ez dakite, zein nongo telesaia zen, nik gogoan dut gazteleraz ikusi nuela. Espainiarra. Telesaia espainola da. Bai. Espainiara da, lehenengo aldiz 1985 eskini zuten, eta... Nigo hain esaten duzula irudio jantzarran gainen bi nomo uste ikusi detela nun baten, ez telesaia beha, baina uste argazki bi nun baten ikusi detela. 1987an estrenatu zen. 85an jartzen du hemen? Ui, lehenen atala, 87 jartzen du hemen. Euskarako Wikipedian zaude? Ez, jarri dute Los Nomos eta gaztelera zahartza informazioa. David el Nomo esatezu esan. Ni David el Nomo begiratzen ari naiz, eta David el Nomon 1985 lehenengo. Igual telesai diferente. Ja, gian desberdina dira. Bai. Baina David el Nomo da BRB Internationalena. Bai. Lehen aldiz emititu zen 85an,
David da bere familia, baina egia da, sortzaile hemen, nire agertzait Will Hagen and Ryan Portvilliet. Liburua, eta liburu horretan oinarrituta... Telesaia jartzen dit? Ez. Telesaia dago oinarrituta Will Hagen eta Ryan Portvillieten liburu batean. Ados, informazioa. Eta liburuak izena du Leben en Werken van de Kabuter. Vale? Argi geratu zaizue? Oso argi, ez zalantzarik ez dago aia. Listo. Eta 15 zentimetroko altuera zuten eta 250 eta 300 gramo inguruko pixua. Beraz, antzarrak 600 gramo zeramatzan kolkoan zintzilika do, kolkoan. Gaurritzen deun espezia ibizere mitade bastante haundi xamarra da. Antzarra gainekoa igual, gaina, así que igual ez ditu ikusi argazkitan, baina igual nomo batzu da mazki gainen. Kriston kalparra dauzka gaina, Bai, oso kurioso dauzka gandorra. Ostras, bai, egalak zabalduta 130 zentimetro eta kilo terdi inguruko pixua. Jazik grazia egiten, baina beldurra ematen diate. Latinezko izena da Gerontophilus eremita, Gerontophilus latina dakien dintzako geriatrikotik dator zarritxura daukelako. Txori honek eta eremita, lehen esan duna ermitagoa, bakarrik bizi dalako ugaltze denboran ipar Europako leku arkaitsutan. Aizue bazoragarra izan da egan egitea, edo egal egitea itoitzekin eta akaitzen gaurko historia eta gai honekin, ederra migrazioa eta ederra irudikatzea hegazti guztiak paramotor baten atzetik egan, egia esan oso ederra izan da. Akaitza aste pare bat barru berriz ere ikusiko dugu elkar, eta tira, eskerrik asko, olako kontu ederrak ekartzeatik. Eskerrik asko zuei. Keep calm and bigarren kafea. Onartu behar diogu gure entzuleari eta gure urrengo gonbidatuei iaia urtez urte topatzen dugula bigarren kafean musika korala entzuteko aitzakia. Ez karamen gezurretan ibiliko garai hauetan. Joan den urtean abesbatza lehiaketaren aitzakiarekin eta urtean badatorrelako bueltan Tolosako abesbatza lehiaketaren 54. edizioa azaroaren 1 bostera izango da, noski Tolosan, baina abesbatza lehiaketak berarekin dakartzan nazioarteko abesbatza guztiak ere Euskal Herritik barrena izango ditu abesten, eta mundu mailako lehiaketa izakin, mundu mailako abesbatzak izango ditu gurean. Tartean, aspaldiko partez izango diren Asiatik etorretako eta abesbatza lehiaketan bertan hainbeste poz, sari eta arrakasta lortu dituzten abesbatzak ere. Itzordua badator beraz datorren asteazkenean, santu guztien egunetik abiatuta eta iganderaino, akaso kontra zubiaren ez egote horrek, txandak eta saioak nolabait beste modu batera antolatzera behartu dituztela antolatzaileak, baina tira, antolakuntzak arazo eta buru astea asko izango zituen, gozatzeko gogoare izango du, antolakuntzak eta baita entzulegoak ere, eta guk horregatik gonbidatu ditugu gurera, batetik Xabi Ormazabal, abesbatza lehiaketako zuzendaritzako taldeko kidea,
gurea, Aitor Imaz, Tolosako ekinbide etxeko presidentea, eta gurekin okerez banaiz, Madrildik konektauta daukagun Esteban Urzelai, Suar koruaren zuzendaria. Egunon eta ongi etorri Hiruroi. Egunon. Konfirmatzeagatik, Esteban, ze hau ez dizu galdetu, Madrilen zaude edo ez zaude Madrilen? Bai, Madrilen nago. Ados, beraz, ondo ari gara. Badator diot eta tira, zuek abesbatzaren munduan zabiltzatenok, abesbatza musika abestu, zuzendu eta entzuten duzue urtean zehar, baina ezpairi gabe abesbatzaleak eta iristeak, Xabi Aitor hemendik hasiko gara, sortuko dizuez, berriro badator horren sentsazioa, bizitzan urtez urte, azken urtetan bizitako burua usten sentsazioa, eta zirrara puntu bat, edo, ekitaldia handi badatornaren sentsazio hori, ez? Bai, zirrara beti da hundia, batez ere jende asko mugitzen dulako, eta gero nola ez, abesbatza musika gustatzen zaigun ontzat, topagune badalako, ez? Beti, 54. Edizioa da, eta gaur egun gauden abesbatza kide guztiak noizbait etorri gara edo urtero jo joaten gara entzutera, eta ikastera, ez? Beti esaten dugu asko ikasten dugula, kanpotik etortzen diren guztietatik. Aitor, norbaite pentsalezake, Tolosako ekinbide etxeko, zit bezala ere ezaguna den elkarteko presidenteak, ez duela inbesteko burua uste edo implikazio, gerta daiteke, baina kasu honetan presidentea abeslari eta abesbatza musikaren oso maitalea dugu, eta horrek beste posizio batean kokatzen zaitu horrelako lehiaketa bat iristen denean, ez? Bai, era bat, ez da. Zuko esan ezun bezala ez, etxe honetan beste hainbat atal daude, baina nik, nire kutxuna abesbatza lehiaketa dut ez. Azken finean, nire urtetako motxila hortan, pasadizo asko dauzkat mundu hontan, abeslari 1000 kontutan, eta azkenen egia da, presidente izateak eta abesbatza lehiaketak baduela bere puntu berezia, ez? Aipatuko ditugu Alemaniatik, Txinatik, Koreatik, Esloveniatik, Finlandiatik, Japoniatik, Lituaniatik, Filipinetatik, Norbeiatik, Taiwan eta Txinatik, beste talde bat ere Filipinatik, badaukagu erresuma batutik datorrena, Suediatik, Islandiatik, Filipinetatik beste talde bat, Italiatik ere bat, eta Euskal Herritik Suar korua bera, eta bere zuzendaria da Esteban Urzelai, esan da bezala Madrildik gurekin zuzenean ere baduguna. Esteban, ez da lehenengo aldia, Euskal abesbatza bat Tolosako nazioarteko abesbatza lehiaketan dagoena, baino dagoen edozein abesbatzarentzat eta bereziki etxeko baldin bada itzordua oso da berezia, eta pentsatzen dut hurbiltasun honetan ere, urduritasunak eta kontu asko ere ibiliko dituzuela gorputzean, ezta? Bai, esan, beti alako ardura eta urduritasun berezi bat ekartzen du Tolosan parte hartzeak. Xabik ongi adierazi duen bezala, nik uste Euskal koru musikan sartuta gaudenok urtero, alba dugu joaten garela Tolosara, eta bertan asko ikusi eta batez ere asko ikasten degula. Eta horregatik badakiguz nolako ardura suposatzen duen, holtza gainean egoteak. Eta horrelexe gabiltza, azken egunotan Suarreko kideak, nolabaiteko urduritasunarekin, ilusioarekin, gogoarekin, eta desiatzen irrikitan lehiaketa hasteko eta holtzara igotzeko. Esteban, zuri eskatuko dizut, Aitor eta Xabi implikatu egi daudelako antolakuntzan objetibotasunetik aritzeko, baina nolabait gure Euskal Herri guztiko entzuleak testu inguruan jartzeagatik, ez gara kasualitatez ari Tolosako abesbatza lehiaketa honen inguruan, Europa mailan eta mundu mailan abesbatzen munduan entzutetsua den eta prestigio handia duen abesbatza lehiaketa batez ari garelako, eta eskatuko dizut pixkatzuk kokatzea, ez, nazioartean zer den datorren astetik aurrera hemen izango dugun lehiaketa hau. Ez dakit, nik uste koru mundutik kanpo daudenentzako agian ez dela guztiz erraza ulertzea zenbaterainoko garrantzia duen Tolosako abesbatza lehiaketak, baina agian entzun besterik ez dago zuk aipatu duzun herrialde zerrenda luze hori, hau da, aipatu dituzun herrialde guztiak, eta esan besterik ez dago, urtero epai mailan egoten diren izenak,
koru mundu mailan goi-goian dauden zuzendariak izan ohi direla, eta urtero Tolosan entzun ohi ditugun abesbatzak punta-puntakoak izaten dira, oso okerrezpanago, eta hori beraiek zuzenduko diate, ala ezpada, iaz Tolosako abesbatza lehiaketa irabazi zuen koruak, ondoren aurtengo Europako sariketa nagusian lehen saria edo sari nagusia lortu zuko koruak izaten ditugu. Xabi, datua bai izatuko diguzu Estebanek orentxe bota digun, ez da? Bai. Ala izan zan. Ados, Xabik entzute arazo ditu, nentxe konponduko ditugu. Baina, tira, aipatzen ari gara, eta aipatzen zigun Estebanek, ez? Nazioarteko abesbatza hauen, herrialdeak aipatu ditunik, akaso izenak baten bat nabarmentzekoa balin badaren nabarmenduko dugu, baina nabarmentzekoa bada, Xabi eta Aitor, aspaldiko partez, pandemia gertatu zen ezkeroztik, badugula gurean, izango ditugula gurean asiatik iritsitako abesbatzak, eta lehen aipatzen nuen, pixka testu ingure emateko, asiatik iritsitako abesbatzak historikoki Tolosan eta historikoki nazioartean maila handia erakutsi dutela, sariak irabazi dituztela, publikoaren gozamena ere sortu dutela, eta uste dut, badagoela, ez, gogo bat, badagoelako eskola bat ere jatorriarekin lotuta, eurak entzuteko, ez? Bai, ala da, eta herrialdean arabera ere aldatu da desente, esate baterako aurten ez ditugu Indonesiako taldeak, baina azken urtebetan Indonesiatik ateratzen diren talde askok sekulako maila erakutsi dute, eta Tolosan bertan bai aur talde bat eta baita helduen talde bat lehenengo postu irabazi zuten, eta gero gainera Europako sari nagusia irabazi zuten. Ikuskizun aldetik ere berezia da, edo bereziak dira handik etortzen diran abesbatzak, batez ere beraien folklorea ikusten digutenean ere oso ikustetsua dalako, ez? Ez da izaten batez ere hori da asko gustatzen dana beraien aldetik. Eta horregatiz, zorionez aurten eskaera handia izan da, 6 talde esamezala daude hemen, eta egia da beraiek pandemia ondoren hori baldintza zorrotzagoak izan dituztela eta orduan iaz ezin izan zuten etorri, baina horten eskaera handia izan da, eta horietatik 6 aukeratu ditugu. Tartean izango dira Shangaiko Rainbow Chamber Singer, Seodongo Koreako Gu Women's Choir, hemen izango ditugu La Pura Fuente Choir, Japoniatik, Musikalipa Filipinetatik, gainera hauek bai ganberan eta bai hauts taldeetan ariko dira lehian, Taiwan eta Txinatik Chinjun Choir izango dugu, eta ez dakit baten bat azten arioten izen, Filipinetatik Male Ensemble hauts taldeetan izango dena. Bi taldetan banatuta, ganbera abesbatzak eta hauts taldeak, eta uste dut hemen Aitor, azaldu behar diogula entzuleari, zertan den bakoitza, behintzat oso gainetik balin badere nolabait kokatzeko. Bai, gure lehiaketantan ez, daukan berezitasuna hori txandatuz joaten geha, 2 urtez behin, aur taldeak datozkigu, eta hots taldeak datozkigu. Eta gero, ganbara abesbatzak urtero. Ez, orduan, pasaden urtean aurrak izan genitun, eta urtengo urtean, hori, ganbera abesbatza datozkigu, eta kasualki, pandemia aurretik, ez dugu aukera hau izan. Orduan, berezitasuna zein da, 6 abeslaritik beherako taldeak direla. Ez, beste musika egiteko mota bada, eta aldiz, hori, Jesus, hauek bi ataletan egiten dute nolabaiteko beraien emankizuna, eliz musika edo musika religiosoa eta profanoa, eta gero ganbera abesbatzak egiten dutena da, folklorea eta polifonia. Aipatuko ditugu badaudela, ez? Lehiaketaz kanpoko hainbat ekitaldi, larun bate ontatik hasita, urriako 28, arratsaleko 8etan izango da San Francisco elizan Odei Ertza abesbatzaren kontzertua, 40. urteurrena ospatzen, eta, esango nuke kontzertu berezia, piano eta abesbatzarentzako programatu dutena, eta nolabait, antolakuntzarekin ere oso lotuta, eta herriarekin oso lotuta egon den abesbatza baten, kontzertu izango dela, eta iraganean ere lehiaketan parte hartu duen abesbatza batetaz ari garela. Urriaren 31 asteartea Leidor Rantzokian errezitaldi izango da Maite Arrobarrena mezzosopranoa eta German Ormazabal pianistaren eskutik, hor poesia eta musika estuki elkartuta ibiliko dira, ez? Frantziar, Italiar, Argentinar eta Espainiar abestien sorta txikita zoragarria eskaintzen, eta 3. esango nuke izango dela azaroaren bostean izango dena, amaiera ekitaldiaren
bostean, arratsaldean abesbatza bazkaria amaitu eta arratsaldeko 7etan San Francisco elizan abesbatza kontzertu izango dela, Suar abesbatzaren eskutik, eta tira, Esteban hemen dugula baliatuta, Esteban galdetu dizugu lehiaketa kurduritasunagatik, baina lehiaketa osteko kontzertu hori ere prestatu egin behar da, eta horrek sortzen dio normalean taldeari ardura bikoitz bat, ez? Batetik lehiaketara doazen lan hoiek, obra hoiek behar bezala landu eta eman eta epaimaiaren puntuazio guzti hori eskuratzeko moduan eraman, baina era berean luzaera gehiago eta beste estetika batzuetara eramango zaituen kontzertu bat kudeatzea, eta hori, bueno, bada opari bat, abestea horrelako kontzertu batean, baina trampa txikia ere baduen oparia dela esan dezakegu, ez? Bai, esan lehiaketako tentsio guztia eta gero igandean eta abesbatza guztiak elkarrekin egiten dugun bazkari horretan ondo janda gero kontzertura joatea, badu alako ardura berezi bat, eta batez ere lehiaketan aritu diren zuzendari eta beste lehiaketetako arduradun eta ipaimaikide eta guztia han biltzen direlako, ez? Baina, uste programa polit bat osatu dugula, bai lehiaketara eramango ditugun abestiekin eta beste obra batzuekin osatua, eta gure emanaldia egin ostean, azaroaren bostean, berriz ere alik eta musikarik goxoena eskaintzen saiatuko gara. Xabi Aitor, lehiaketara itzulita edo lehiaketaren osotasunera itzulita, lehiaketaz kanpoko emanaldiak aipatu ditugu, baita kontzertuak ere, 58 kontzertu izango dira, Euskal Herriatik barrena eta baita Aragoi eta Kantabrean, esango nuke horrek ere lotzen duela, ez nolabait, herria eta lehiaketa badagoelako, ez? Beste hainbat lekutara edatzeko aukera. Gero galdetuko dizute, lan behartu egengatik, obra behartu egengatik, ze horre euskeraren presentzia badago, eta nolabait, sortzen daulako lotura bat, baina kontzertu horietan, pentsatzen dut batetik badagoela, ez? Taldeen finantzaketare aurre egiteko apostu bat, edo behar bat, eta bestetik, aipatzen nuena, ez? Pixkate Tolosatik Euskal Herri guztira ere, emanaldia zabaltzeko beharra edo, ez? Bai, ala da, egia da finanziazioan asko laguntzen dutela kontzertu hauek, baina hasieratikan gure helburua izan da lehiaketa ez dadila geratu herrian bertan, eta orduan kanporatzeko modu oso egokia irutu zitzaigun. Nien nintzen egon hau dena hasi zanean, orduan ez nengoelako lanean, baina pentsatzen dut ez dela oso erresa izango, gaur egun dagoenekoia ohitura bihurtu diren, asteburu koralak edo aste musikalak herri bakoitzak antolatu dituna, ez? Eta hori aipatzekoa da, sekulako esfortzua izan da beraien aletikan, eta guretzako ere bada plaza seguru bat, ez? Batez ere badakigulako urtero jarduera haiek antolatzen diela herri hoietan, eta gure beharra izaten dutela badakitelako urtero saiatzen gala ekartzen munduko talderik onenetarikoak, ez? Eta nik uste hori polita dela, ez dela hemen gelitzen, eta orduan Euskal Herriko jendeak eta Euskal Herritik kanpora ere dagoen jendeak bere herrian bertan, entzuteko edo herrian, edo inguruko herrian entzuteko aukera izatea. Badago Aitor ezaugarri bat, korala, lehiaketak berak markatzen duena, eta nolabait abesbatzein mundu osotik etorri eta ere, nolabait ulertarazten diena non dauden, eta nor garen ez, eta hori uste dute obra behartuek edo lan behartuek suposatzen dutela, azalduko diogu entzuleari, lehiaketa batean, badago zati bat, denek berdina abestu behar dutena, obra bera heldu behar dute, gero norberak bere interpretazioa, eta bere, kantatzeko modua bila dezake, eta gero izaten da aukera libreko beste alor bat, nolabait esatea, baina obra behartu horiek euskeraz abesten dira, eta hor sortzen dira oso une politak, batetik publikoak asko balora dezakelako euskeraz ahoskatzeko koroaren abesbatzaren gaitasuna, parametro teknikoetatik garatago askotan joaten dena, eta bestetik horrek aipatzen nuenez, ematen dio abesbatzari beharra ulertzeko, hau Euskal Herria da, hizkuntza bertako hizkuntza da, eta uste dut hori ere badela ezaugarri garrantzitsu bat, pixkat mundu koraletik garatago ere, horrako lehiaketa baten dimensio soziala edo ulertzeko. Ez? Bai, ez. Guztiz, erabateko garrantzia daukala iruditzen zaitez, gure hizkuntza munduan barrena abitzeko modu bada, ez, kasu honetan. Orduan, beraiek kasu honetan folklore atalean behartuak daude bi euskal abesti abestea. Orduan, pentsazu, naurten 12 datozte, 12 ganbera abesbatza datozte,
baia bakoitzak bina egiten maitu, ja, 24 abesti datozte. Mundutik ez, orduan, gero hauek beraien errepertorioaren hartuko dituztenak, ez? Horre dakarki ez, azkenen, bai, munduan zabaltze hori ez, eta gero kurioso da, Xabi ere jun izan du da gonbidatuta batera bestera, eta ikusten du ez, euskal kantak ite dituzte lan beraien kontzertuetan. Hori da. Orduan, bai, badauka horrek puntu bereziri, eta hau ez beste inun ez da egiten, Osea, azkenen beste lehiaketak ez diote ematen, gure lehiaketak ematen dion puntu hori ez. Orduan, nik uste berezitasun badaukala, eta kurioso da lehengoan ere ez, prentxaurrekoan handu komentatuzun, handu lehenengo aldizuntzan leidorrea eta bapaten. Entzuleako katzeko, Andu Martinez Erriturto, Tolosako alkatea da, bai. Eta prentxaurrekoan esan zuen. Ni lehenengo aldiz leidorrea junitzen, eta bapatean agertu zan, ez dakin nungo abes batza bat, eta euskeraz berastegiko batek bezala abesten, ez, esatzula, zer da hau, ez? Orduan, bai txokatza izula, ez, egia da, eske, ondo abesten du datorren talde horrek, ez? Orduan, bai, bere berezitasun hau eta bere gure aldetik pozoi emate izu, ez? Bai, nik uste da, ziratik lehiaketak izan zuen helburu bat izan zala, ez? Euskara munduratzea musikaren bitartez. Eta konturatu geana urte guzti hauen poderioz, izan dela baita ere bide bat Euskal Herriko konpositoreak ere munduratzeko baita ere. Eta horregatik dira ezagunak ere kanpoan, azken finean abesbatza mundu hau, mundu osoan zehar ere, mundu txiki bada baita ere, eta ordu nahiko, eta gaur egun ere erresa da iristea toki guztitara. Eta oso polita da ikusten dela bere errepertorioan sartzen duten, eta ni adibidez Letoniako lehiaketa batean ikusi nuna batzuk euskaraz abesten, eta ez zeuden behartuta hortara, eta polita da hori. Hori, aipatu bezala, hemen soilik egiten den zerbait da, eta hori diozuenean ere badago, akaso azpimarratu beharreko beste zerbait, abesbatza lehiaketako antolatzkuntza taldean edo zaudeten neurrian, beste abesbatza lehiaketa batzuetara bidaiatzeko joera baduzuela, esango nuke azken urtetan, ez dakit Meriborren edo Italian edo ibiltzen zaretela, eta beraz, goi-mailako lehiaketa hoien, eta ez dira inbeste berri baduzuela, eta horrek ematen albidetzen dizuela, ez horrelako afirmazio bat egitea. Bai, guztiz. Eta kokatzen zaitu, batez ere, nun zauden zu besteekiko, edo besteak nola dauden ere zurekiko, eta beti ikasten dezu zerbait, ez? Bere bestengatik, eta saiatzen zea hobetzen, eta gero ez bakarrik ez dugu antolakuntza mailan, baizik eta gero taldeak ere zuzenean entzuten ditugu, eta azkenen guretzako hori izaten dago amua botatzen dugun lekua, eta gero ikusten dugu nork heltzen dion amuari eta nork ez. Oraintxe arbo part entzuten ari gara, My Heart's in the Highlands, baino aurretik aritu gara, ez? Suar koruaren Aita Madinaren inguruko lana entzuten, edo Kup taldeak Aita Donostiarekin egindako kantuak. Galetu behar diote Estebani, zenolako osasuna duen momentu honetan Euskal Herrian abesbatzaren mundu horrek, ez? Aitorri ere galdetuko diot, badakit azken egunetan gainera notizia izan dela, atera delako txosten bat, gerolako ondorio sorta bat, Esteban, ez dakit gu hemen ari gara ospatzen, abesbatza euskaldun bat lehiaketan izango dela, baina ez dakit orokorrean ze diagnostiko egin daiteken Euskal Herriko abesbatzen egoerari buruz edo. Aurrez esango duz, ziurrenik Aitorrek ni baino hobeto azalduko du hori, bera ustete aurkezpenean egon zela eta datuak badituela. Ni zoritxarrez azken 3 urtetan Euskal Herriko koru mugimendutik pixkat kanpo nago, Madrilen bizi naizelako lanagatik, baina nik uste azken urteetan eta batez ere pandemiak eman digun jipoia jasan da, ez gaudela osasunik onenean. Abesbatza daude, abesbatza oso onak daude, baina batez ere arrobia lantzen eta aur eta gazteak abesbatza mundura irakartzen izugarrizko lana geratzen zaigu, eta nik uste lehen eutsi beharreko kontu bat dela beti euskaldunok izan dugun abesbatza herrialde fama hori ez dadin pikutara joan eta mantendu dezagun nola baita. Aitor, norbaite pentsalezake lehiaketa nazioartekoa eta gero osasun eskasa, baina uste dut hemen irakurketa alderantzizkoa dela, eskerrak lehiaketa ere badagoen, heldu lekuetan mugarri, abesbatzen osasun horri zertxo baite bultzatzeko ez? Estebanek esan duen bezala ez, eta txostenean atera dan bezala, egoera oso beltza da. Ez dago etorkizunik, hola esateko,
onartu behar dut ez, gu abesbatza mundu honetan nahiko sartua gaude eta nolabait ere hor, abesbatza referentetan igual gaude eta gu igual mikromundu hortan gaude ez. Baina egunerokotasun honetan gaur egungo aurrak ez daukate inungo alizienterik argi esateko, abesbatza baten abesteko ez dauzkate referenteak. Ez dago, gizarte honetan ez da bultzatzen hori. Eta ikastetxetatik hasita, Orduan, ez dakit, azken finean argi ikusten da, eta txostenean ala atera da, ez? Komplikatua da golan, abesbatza mundu honek, etorkizun itxurazko bat izatea. Egiturazkoa izan daiteke, Xabi, musika ikasketekin, disiplinarekin, beste hainbat esparruetan loturek eta lotura ezak hartu duten joerarekin, horrekin ere lotuta egon daiteke akaso? Disiplinarekin beharra da bai, eta konpromiso faltarekin baita ere, baina, nik uste dut ere instituzionaletik ere zerbait egin daitekela hori bultzatzeko. Adibidez, bidaiatzen dugunean beste herrialde batzutara, konturatzen ze adibidez Eslovenia batean, eskola guztiek dutela abesbatza bat, eta hori goitik datorren zerbait da, ez? Letonian bertan, Letonia da, diru laguntzak sekulakoak dituzte abesbatzentzat, baina abesbatzetako zuzendariak soldata bat du zuzenean diru laguntza bidez gobernuak ordaintzen diona, piano errepertoristak baita ere, ahots irakasleak baita ere, eta gero, hemen ohituta gaude, ia abesbatzak gehienetan, kontzertuak doainik ematera elizetan dielako zuzendari asko eta askok borondatez egiten duten zerbait da, orduan oso modu prekarioan gaude zentzu hortan baita ere, eta orduan, ez balin badago arrobirik, ez daukagu inor atzetik datorrena, ez? Eta konpromiso falta hori ere orokorrean ikustet badagola, gazte Gizartearen arazo badala iruditzen zaite, Osea, ikusi besterik ez daukagu guentxe bertan daukagun egoera antolaketa honetan, Ez daukagu abesbatzentzako laguntzailerik. Gazteak ez dialako gaur egun implikatzen. Eta urtetan gazten plan zoragarri bat izaten zen. Zuk ere bakizu, inigo ez, ze suposatzen duen gure ikastola garaitik egon da hor jende pila bat pasadana, ez? Eta gaur egun ja, horrek ez dio inungo erakargarritasunik ematen gazte bati, eta dago pixkat nolabaiteko gizartean, netzako gizartearen arazo bada, Bai, eta zaila da ez hau azaltzea, pixkate lehiaketa batek suposatzen duen zirrara hori zuzenean, bizi izan dugunok, edo eta zeharka abesbatza baten babesean egonda, laguntzaile egonda bizita, hor ematen diren emozio festak eta gorabera, eta bospasi egunetan gertatzen diren gauza mordoa, benetan ederrak dira, beraz, hemendik gaztek entzuten bagaituzte, anima zaitezte, orain akaso berandu xamaribiliko gara, baina, tira, ongitorrek izango dira alata guztiz ere. Nazioarteko Tolosako abesbatza lehiaketa 54. edizioan datorren asteazkenetik igandera izango da, azaroaren 1-tik 5 esan da bezala mundu mailako abesbatza onenak, baita Euskal Herriko suarkorua bera ere hortxe izango dugu, eta plazer baduzue basarrerak lortzeko Tolosako Leidorre takilan, eta baita tiket.kutxabank.eusen, Kutxabankeko tikete edo sarrera salmenta plataforman lortu ditzakezue, eta egia esan bada, ez? Abesbatzen munduan murgiltzeko lehenengo aukera balin baduzue behintzat, goi mailan murgiltzeko aukera izango duzue eta ziurre gozatuko duzuela. Esteban Urtzelai, eskerrik asko Madrildik guretzat tarte hau hartzeagatik, eta kakapila lehiaketari dagokionez, ze zalantzari gabe lehiaketak, lehiatzeko dira eta hor urduritasun horiek bizitzen ere hariko zarete. Eskerrik asko zuei. Eta Xabier Ormazabal eta Aitor Imazi, kakapila, suara abesbatzarekin ere kantuan hariko zaretenaren neurrian, baina batez ere antolakuntzak ere sortzen dituen burua uste, eta kezka guztiekin, datozen egunetan gauzak ondo joan daitezela eta goza dezazuela alden neurrian behintzat, lehiaketa inguruko guztiaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Izan ondo. Eta guri entzule agurtzeko ordu ere iritsi zaigu, bihar gehiago hemen, bigarren kafean, naiz irratian, goizeko 10:05 ikusiko dugu elkar. Keep calm and bigarren kafea.